Ikusi dugun bezala, hemen atzean, hemen barruan, etxaiaren zulo honetan epaiketa politiko bat irudikatzen ari da. Euskal internazionalismoa kriminalizatzen saiatzen ari den epaiketa politiko bat. Euskal Herriko askatasun demokratikoak zapaltzeko egiten ari den epaiketa politiko bat. Eta, bueno, hori da hemen barruan irudikatzen ari dena. Aldiz, atzo, hemendik kanpo, Madriden ere, Vallecasen, elkartasuna irudikatzen ari da, jarrera internazionalista irudikatzen ari da, eta uste dut irudikatze horren simbolo garrantzitsua izango dela 31an hemen Madriden egingo den mobilizazio edo manifestazioa, ez? Batetikan hemengo Euskal Herriaren lagunek deitua delako, eta bestetikan Euskal Herritik etorriko garelako elkartasun horren parte izatea. Beraz, gonbitea, epaiketa politiko hauen aurrean elkartasuna eta internazionalismoa aldarrikatzea. Eta aquí no se puede ahora mismo grabar. Esta acera es de control policial y no se puede grabar.